ikusi duzu zer gertatu dena? Txakur parke bat izango bagena esen gertatuko. Gasteizen txakur parke bakarra dago, Zabalganan kokatuta, baina hirian ume baino txakur gehiago daude. Orduan uste dugu beste txakur parke bat egon behar dela. Gainera, galdetu dugun kale inkesta baten bidez, Gasteizko hiritarrek beste txakur parke bat nahi dutela jakin dugu. Beraz, hiritarren iritze jakinda eta txakur gehien duen auzoan helburu bat dela kontuan hartuz, Ekialde Hirudeko ikasleok proposatu dugu Salburuan parkea jartzeko. Gure ideia txakurren egoera hobetzea da, ez egoteko guztiak zonalde berdinean eta horretarako txakurrak jolasteko eremu berriak zabaldu nahi ditugu. Gure helburua espazio gehiago izatea eta txakurrak jolasteko gauz eta tresna gehiago izatea da. Parkean txakurrak jolasteko tresnak eta korrika egiteko espazio nahikorik izango du. Eko biztanleek esan bezala, bi alderdi hauek oinarrizkoa ikusten dituzte txakurren beharrak asetzeko. Zu kalean txakurra parkean!